Nei zinema ikaragarri gustatzen zait, zientzia fikzioa ere bai, eta historia ere bai. Eta oso ezaguna den filma, biziki popular egin zena, eta nik uste gainera baduela oinarri filosofiko sakon bat, da Matrix. Matrixen ikusten dugu jendea ametsean bizi dela, ustez eta jende libre garela, ustez eta mundu zibilizatu batean bizi garela, eta inkluso erranezake pixkate puntu ez Disneylandiko batean, baina eguneroko zera txipiekin, aje eta traba, eta hola, baina hemen garela, goxo-goxo, elkarrekin, eta hola. Hala egiten zain niri, oraiko terminologian nola gauzkaten harrapatuak ere bai. Erran dezagun, bai, autonomia hitza inkluso entzun eta erakargar egiten zaigula autogobernua bezalako bat, kupoa eta beste negoziaketak eta estado zentralarekin, gobernua, Nafarroko gobernua, Ipar Euskal Herrian eskatzen ari den egitura fantasmal hori inork ez daki ongi zer den, baina hitza eman diogu eta horra buruz ari gara itzu-itzuan. Eta azken batean egiten zait, Matrix hortatik noizbait badela garaia atzartzeko eta ikusteko bestea beste mundu batean bizi garela, non haundiek aspiratzen dituzela txipiak. Gu txipia gara eta aspiratua gauzkate. Eta etsaiek gainera, zen etsai hitza ere bai, iduri bazterrean utzi behar dela edo elkarbizitza bezalako konzeptua, elkarbizitza, baina violentzia domestikoa dagoen etxe batean, elkarbizitza bilatu behar da, ala bilatu behar da hor konponketa, bilatu behar da hor bizia, bilatu behar da ez sufritzea hasteko eta bilatu behar da bizia, ez elkarbizitza behar da, zai kondenatuak, zendako kondenatuak beharote garen, panpatzen gaituen senarrarekin bizitzera. Eta gaina ez senar bat, bi senar egokitu zaizkigu guri, goiko auzua, beko auzua, okupatu digute gure apartamendua, hor dire, gaizki tratatzen gaituzte, ez digute joaten uzten, eta guari gara, lau familia politikoen artean egin behar dugula behar bada solastu. Nola solastu? Hemen Arturo Kampionek duela 100 urte errana zuen arrasongi, hemen bi partido baizik ez dira, menperatzailena eta menperatuena. Hemen konkistatzailea dira eta konkistatua gaude. Orduan, baliatzen aldi ditugun suzedaneo hoie guztiak departamendu, beste, autonomia, nahi dena, azken fian ari gara arilkatzen eta indartzen dependentzia hori. Pentsa zenbat mendetan baden zenbat jende lanean gure asimilatzeko, gure desegiteko, gure bizkarrezurraren hausteko, gure mendetan, eta pentsa zenbat jende, eta zenbat espezialista guk sakeletik religioski pagatzen ditugunak Frantzian eta Espainian. Eta etsaigo horren barnean gaina badire lehenbiziko lerroan direnak, edo tankeak edo dena nahi dena, badire ere bai semiotika, semiologian eta barretan lanean ari direnak, baita ere sinistarazteko hemen Matrixen garela. Tori pilula txaldeko pozoina kafean, eta segi konten, segi goxo, zeren demokrazian bizi gara, demokrazia batean bizi gara. Edo egon, edo joan. Edo estaduaren tripan segitu eta baki gordan zebilakatu garen, edo joan. Gauden, edo guazen. Egon, aditzatik, atera zitzaidan egonia bat. Egonia da, egoten hiltzen ari gara. Hiltzen ari gara, orduan, autonomia eman, egonia luzatuko da. Segurazki Euskara urratze edo bide honetan zaituzkero, segurazki lehenago galduko da Ipar Euskal Herrian. Segurazki, gero Nafarroan, hiru probintzietan mendebaldekoetan ere galduko da. Autonomiak luzatuko du egonia hori. Eta autonomiak edo eman lanabez batzuk, ez dakitu, kupoa, kontzertu ekonomikoa, ez dakiz erran,
elkarbizitzak, horre guziek emanen digute egonian luzatze bat. Desiragarri dugu hori, ez, nik ez dut egonia luzatu nahi. Eta are gutxiago egotanasia. Egotanasia da, ja, azkeneko olioak eman, eta ja gureak egin du, eta hila gara. Nik ez du dudarik, segituzkero, hola, egonean, emanen dela egonia luzatze hori, eta gero egotanasia. Eta ni horren kontra naiz. Eta horrengatik, lehengo galdera hortara itzuliz, tronpatzen aldugu gure burua, erranez, badugu autogobernutxo bat, baitugu konseileria batzuk, en fin, euskararen zerean abantzatzen ari gara, abantzatzen egonia. Ez beste. Ez beste, ez gara konstiente, ez du konstiente izan nahi. Latza da, eta barkatu gero lanak izanen ditu gauza mozten eta kolatzen. Latza da, psikologikoki biziki latza da, ohartzea norbera dela aspaldiko esklaboen ondorengoa, nahi dut. Nafartar batendako, euskaldun batendako, euskal herritar batendako ohartzea hemen paktismoa dela asmaketa politiko bat, baliatu izan dena historian barrena errateko berdintik berdinera. Aste honetan noaino, PNV-ko buruak errana du, lortu behar dugula Madrilekin berdintasun harreman bat bi gobernuen artean. Alo? Ze ametsetan bizi gara? Gobernu batek esklabu gauzka, eta guk nahi dugu berdineti berdinera solastu. Ez da posible? Ez da posible, erran bezala, apartamendu batean, ostiatzen gaituzte, esklabutzen gaituzte, eta nahi dugu berdineti berdinera solastu. Ezin da, eta guretako ere euskaldun ondako, segurazki egokiago, goxoago da bizitzea olako matrix batean, sedanteak eman, lobelarra, pentsa ezagun gure autonomia txipia badugula, gure lorpena baitugula, gure autogobernua aurrera goazela, eta olako, ohartzea baino, herri bat bizkarrezurra utxia dugula, eta zulo beltzera goazela ziztu bizian. Eta horrengatik, asmatzen ditugu, olako hitz borobil perfecto bat, baina ez da olakorik, ameskeri bada.